Ondoan daukagun kartzela honetan, bi euskal herritar dauzkate, gaixotasun larri eta sendaezinekin. Preso mantentzen dituztenak kartzelan, eta, bueno, hori erabakitzea, pertsona hauek horrela egonda, kartzelan mantentzea, beren bizitzaren kontra doa, beren giza eskubideen kontra doa, eta beren osasunaren kontra doa. Manu Azkarat eta Ibon Iparragirre dauzkagu hemen, eta gaur, bueno, ate asko jodira beraien askatasuna eskatzeko, orain arte ez da erantzunik jaso, eta ikusita zein den Espainiako gobernuaren politika preso hauekiko, erabaki dugu senidekin batera, medikuekin batera eta euskal gizartearen eta euskal erakundeen ordezkariekin batera beraien bila etortzea. Ezin da egon minutu bat gehiago preso gaixorik kartzelan, eta horren erakusle da gaur egun momentu hauetan Ibon Iparragirrek bizi duen egoera larria. Muturrekoa, ilala bizi dago, eta hala ere epaileak eskatzen ditu txosten gehiago, aitzakia gehiago azken batean, eta bueno, gaur aurkeztuko ditugu Iboni buruzko txosten guztiak, ez dagoelako aitzakiarik aske ez usteko, eta bueno, orain medikuek azalduko digute Ibonen egoera zein den.